Haueko 12 eta 3 minutu, Peñak eta Salaberrik pronostikoak bete dituzte Salaberria eta Gaskueri 22 eta 20 irabazi ostean. Gernikako Santanape pilotalekuan jokatu da norgehiagoka, berez Lekeitioko Santi Brouar pilotalekuan zein jokatzekoa, Santo Tomaseguna itzaki, baina Lekeitioko pilotalekuak omen zuen itogin arazoren bat edo, eta ondorioz autobusak eta debalde jarri, sarrerak mantendu eta Lekeitioko jendeak Gernikara eraman dute eta egia esan, armaiak itxuratu dira, batek baino gehiagok kezka izango zuen pilotak leku aldaketa eta herri aldaketa tarteko naiz eta bien artean distantzia handirik ez egon armaiek itxura eskasagoa izango ote zuten, baina ez guztiz kontrakoa izan da. Honetan jende asko egonda eta garaipena esan bezala Peña eta Salaberrirentzat izan da favorito ziren, gogora ezagun aurreko astean batetik Peñak eta Salaberrik galdu egin zutela azken unean Maiabian Murua eta Gabirondoren aurka, Salaberriak eta Gaskuek oso bestelako norgehiagoka izan zuten, Iruñeako Nafarroarena pilotalekuan erraz irabazi baitzieten Senar eta Ugarte mendiari. Honen bestez, bibikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara eta partida hasieran gehiago izan dira Salaberria eta Gaskue, batez ere Andoni Gaskuek esango nuke atzean agindu egin duela, aurrean biak alabiak bai Peña eta bai Salaberria ez dira oso fine hasi, elkarri asko jokatu diote, dema polita izan dute, eta, hasiera horretan tanto bakarrera jartzen ziren une oro Peña eta Salaberri, baina ez zuten partida berdintzea lortzen, eta lehenengo berdinketa uste dut Bosnako horretan izan dutela, eta lehenengo aldiz aurretik 11 eta 10 ipini dira. 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, hor Jon Ander Peñak hasiera hotz xamarra izan du, baina gerora gora egin duela esango nuke, 12 eta 11 esan dugun bezala, lehen etenaldira ala ere Salaberria eta Gaskue iritsi dira aurretik eta partida bizi-bizirik zegoen, Ruben Salaberri joan den astean pena galanta hartuta joango zen etxera, partida zuzena egin baitzuen eta Peñak erakustaldia eman da ezin izan baitzuten irabazi, Maiabian, eta gaur berriz askoz txukunago aritu da, pilotaren bat edo beste galdu du, baina batez ere Jon Ander Peñak izan duen jarrera, nahiko nuke azpimarratu. Hor aurreko kuadro horietan saiatu da, kantxa luzatzen, postura guztietan, bai eskuinez, bai ezker sotamanoz denarekin, eta jokoan hasten saiatu da, norgehiagoka fase zail batean zegoenean batez ere, eta horregatik iruditzen zaite bikote gorria tinko mantendu dela, zuzen mantendu dela, eta bestetik berriz, bigarren zatian ere une itxusi batzuk edo ikusi ditugu eta hauek ere iruzkindu behar dira, partidaren zatiak baitira, hor Peñak atxiki bat egin du, atxiki eman dio, Unai Arrizabalaga epaileak aurretik ere tensioa areagotzen ari zen, pixkanaka Salaberriak Peñaren ormabiko ikusgarri bat izan da, zikina edo garbia izan sakearen erantzuna egiterakoan ormabiko ikusgarria jo du Jon Anderrek, baina Salaberriak ere protesta ugari egin ditu, protesta intentsitate handi xamarrean egin du, eta hortikan apur bat pixkanaka gora joan da tensioa, eta, une batean Peña berotu da, eta ez dugu esango, irakurri dizkiogu Espainiak TV-ko kameren errepikapenea, baina ez dugu esango zer esan duen, baina desegokiak une horretarako, eta Unai Arrizabalaga epaileak txartel beltza atera dio, hau da, isun ekonomiko bat ordaindu beharko du Tolosako aurrelariak epaileari hitz itxusiak esateagatik. Zorionez ez da gehiagora joan tentsio hori partidan zehar, eta, bigarren zatian ikuste ez dela ikusgarria izan, tanto on batzuk egin dituzte, batez ere Jon Ander Peñak, baina bai Salaberria eta bai Gaskueren eskuin horiek ez dakit oso fin zeuden, partida hasieran fresko ikusi ditugu, baina azkenerako luze egin zaie Nafarroako bikoteari, 18 eta 16 aurreratu dira, 18 eta 15 barkatu, 19 eta 15 ere joan dira, eta 21 eta 18 aurretik ere bai, hor jada bazirudien partida izteko gai izango zirela partidaren bilakaera
nolakoa izan den ikusita, baina azkenerako Peñak eta Salaberrik eutsi diote, eta Salaberria eta Gaskueri kolpatu egin zaizki eskuak, eta azkenerako 20 eta 22 eta 21 amaitu da partida. Hor Salaberriak ere zerbait esan dio partida amaieran Peñari, eta pentsatzen du kantxako beroaldiak izan direla, pentsa dezagun gero aldageletan pakeak egingo zituztela, Salaberriak eta Peñak, zegulako pilotan tentsioa egon behar du, ez, azkenean, kirola da, kirolean beroaldia izaten da, pulsazioak gorenean daude, baina noski gero behin partida amaitu ostean, biek ala biek kirolari zintzoak eta persona helduak diren aldetik, pentsatzen dut pakeak egingo zituztela behintzat, kontua kontu pakeak egin ala ez, Peñak eta Salaberrik 3 puntu dituzte une honetan, eta Salaberria eta Gaskue berriz birekin geratuko dira. Gogoratu, Peñak eta Salaberrik 22, Salaberriak eta Gaskuek 21 Gernikan.